Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Arizkun aldera joanen gara eta ikusiko dugu nola Baztango xurien dagoeneko hasi diren uzta biltzen, matxa biltzen. Ana Iriartek kontatuko digu nola hasi diren eta ze asmo dituzten ondorengo asteetan. Ondotik Arizkundik Amaiur aldera joan eta bertan Sat Aranean Miel Jose Arizti abeltzainak balorazio bat egingo digu nola dagoen esneko behien sektorea, nola joan den udaberri eta uda, eta pixka bat nola antolatzen duten eguneroko bazka edo eguneroko lana. Eta azkenik saioari amaiera emateko Mikel Altzoartekin egonen gara, bera badakizue, arraultze ekologikoekin egiten du lana, eta berak kontatuko digu nola dagoen arraultze ekologikoen sektorea. Saioaren hasieran esan bezala hemen gaude Arizkunen, Baztango xurien upategian edo ardotegian, eta gurekin Ana Iriarte dugu. Eta Ana, beti ere badakigu eguraldian arabera zenbait faktore ezberdinen arabera uzta bilketa hasten dela, eta zuen kasuan Baztango xurie dagoeneko okerrez baldin banago, aurreko asteburuan hasi zarete ez matxa biltzen? Bai, hortzilerian hasi ginen, hortzilerian inginuen aurtengo lehenbiziko matx biltzea, Rieslin matxa bildu ginen, hori da beti ontzen den lehenbizikoa, eta orduen horrekin hasi ginen, hortzilerian bildu eta launbetean hemen egon ginen prentsatzen eta ardotzeko prozesua abiatzen. Bai, hori da, azkenean gogoratuko du ikusentzulei, zenbat barietate dituzu ezuek? Baitugu 4 bariedade, Rieslina, Hondarribi xuri, Izkiriota handi eta Izkiriota txikie. Orduen Rieslina beti da lehenbizikoa ontzen dena eta horrekin hasten gara biltzen, eta orai ondoko asteburuetan gain gara gainerakoak biltzen. Aurten hemen ardotu behar dugu eta orduen bariedade bakoitza egun diferentetan bilduko dugu. Hola guk aukera dugu gero bilduta gero ardotzeko eta hoxe bertzena gehiegi bildu eta gero hemen ataskatzen bagara, suabe, bariedade bakoitza asteburu batean bilduko dugu. Hori da, ez, ardotegian, estreno ofiziala ez, esaten aldugu ez? Bai, iaz ere hemen ardotu ginuen, 2019ko uzta hemen ardotu genuen, orduen kantidade gutixago ginuen, eta aurten bada bertze pauso bat, ez, kantidadea ere gehiago, eta aintzinat pauso. Bai, estreno serioa esaten den bezala, ez dakit, lehenbiziko barietate hau kilo aldetikan, uste zenuten bezala ongi joan da, edo? Bai, guk hortxe kalkulatzen genuen bariedade honetan 800 edo 1000 kilo eta 800 bildu genituen uste bezala. Aurten izan dugu, xoriekin urtero izaten dugu borroka txiki bat, eta aurten listorrak ere hasi zaizkigu matxa jaten. Orduen, beti bada nobedaderen bat eta ikasi behar. Orduen, aurten listorrena, ez genuen espero edo orai arte ez genuen izan, eta aurten ibili dire matxa desente jaten. Bai, 4 barietate, eta ez dakit 4 barietateak terreno edo lursail desberdinetan, nola duzu antolatu? Baditugu denetara 3 hektarea, 4 puskatan banatuak, baina sail bakotxan bariedade diferenteak ditugu. Rieslina adibidez badugu 2 tokitan, Meakan eta hemen Luberrian, Izkiriota handia Utsukoan, Hondarribi ere hemen eta bertzean, nasian ditugu, bai. Orduan, azkenean zuek hasten zarete matxa biltzen, barietate bakoitza bere denbora behar du, eta nola antzematen duzu azkenen prest dagoela matxori biltzeko? Guk egiten duguna da, badugu olako aparato bat, refraktometro deitzen zaion aparato bat, gailu bat, eta hortan ikusten dugu duen azukre kantidadearen arabera ze alkohol sortuko duen matx horrek. Orden horrek maten daku pista bat nontzu dagoen. Eta hor ikusten dugunean ontzen nahi dela, eramaten dugu zizurkilera analizatzera. Eta horria parametro zehatzago batzukin, pH-a
azideza, zenbat maliko, hor bertze parametro batzuekin analizatzen dugu eta horren arabera erabakitzen dugu noiz bildu. Bai, bilketa prozesua modu artiso hutsa batean ez, eskuz ez, biltzen duzudana? Bai, eskuz, gero kanpoan ikusi dituzuen kaja horietan biltzegu, 15-20 kiloko kajetan, eskuz eta auzolanean, lagunak eta familiak hementxe lanerako beti pres eta hortxe biltzen dugu eskuz, bai. Zer da garrantzitsua behin bildu ondotikan, ze prozesu inbar da errespetatu dugu? Bai, guk, adibidez aintzineko asteburuan egin genuena zen hortzilerean bildu eta gero launbeta goizian hasi ginen prentsatzen. Orduen hoxe, matxa unetek hartzen dugu eta gero prentsan, prentsatu eta zuku hoi sartzen dugu kupel hauetan. Eta orduen, adibidez rieslinean dena prentsatuta gero utzi genuen bizpairu orduz pixka bat posatzen edo, hotzean fermentazioa ez hasteko eta hoita gero berriz ondoko kupelera pasatu poso horiek, matxakin heldu diren poso horiek kendu, arrasto horiek kendu, eta orai hortxe dago kupelan fermentatzen hasteko zain. Guk fermentazioa eta ez diegu lebadurarik botatzen, matxak berak duen lebadurak eginen du fermentazioa. Eta horrela ingo duzue, lau barietatekin, ez bat banaka joan? Bai, hoi da, bat banaka bildu eta prentsatu eta ardotzen utzi. Orden fermentatuko dute variedade bakotxak bere aldetik, eta gero ja, behin fermentatuta gero, nasiko ditugu, variedade bakotxak enologo baten, Imanol Garairen laguntza dugu, eta orden gero, orai arte gero nasi ditugu denak, kantitate hondirik ere ez dugulako, baina, hemendik urte batzutara posible da igual bihardo diferentea ateratzea. Bai, eta, pixka bat bilketa nola aurre ikusten zu, orain lau barietateak lau asteburutan izango ziren edo ez? Bai, izanen dire asteburu segitutan. Ez dakiguna seguro da asteburu hontan hasiko garen edo urrengoan. Gaur eraman dugu urrengo muestra analizatzera eta horren arabera erabakiko dugu asteburu hontan hasiko garen edo urrengoan. Eta orduen ja, 3 asteburu segido zinen dugu bilketa. Eguraldi aldetik anana ezakite nola joan da pixka bat, idor xamarra joan da azken aldean, ezakite ona zen hori matxarentzat edo? Idorra ganda eta lurrean somatzen da, baina matxak bentaja hori du, ongi moldatzen dela eremu eta sasoi idorretan ere ongi moldatzen da. Orduen alde hortai guk ez dugu arazo handirik izan. Lurrari beti ongi etortzen zaio, uri egitea, baina guk alde hortaik ez dugu arazorik izan. Horai aguantatzen duen, matx biltzea dugun egun horietan ateri egoten den. Hankatan lur bolo hondiak ingabili gabe. Hoi da. Edo zizerkorarik ez den botatzen, edo olako gauzak beti. Lehenbiziko barietatekin 800 kilo, guztira pentsa duzu? Iaz bildu genituen 4.000 kilo, 2019an, eta urten, aurreikuspenak egitea bakizu aize botatzen direla zenbakiek, horre erraten genuen, 6.000 eta 7.000 artean. Ondotik ikusiko da behar, asmatzen duzen. Hoi da, ikusi behar, optimistegia garen edo... Eta, zuk esan bezala, barietate desberdina horiek gero nasi, eta, pixka bat aurtengo bilketaren ustori edateko moduan noiz ongo zen? Aurten, aintzinekoan aipatu genuen, prozesu luzeago bat egin dugu ardotzean, orduen, adibidez, 2019an bildu genuen matxa, oraintxe botilaratu dugu. Botiletan sartu dugu, eta orai gara etiketatzen eta botile horiek prestatzen hilabete bukaeran edo ondoko hilabete asmentan salmentakin hasteko. Orduen, aurten ere segurazki olako prozesua eginen dugu eta urte eskaxeko prozesua da. Iraila aurrien bildu eta abuztu bukaeran iraila hasieran enbotelatu. Uste iruditzen zaizu hola ardoa beste zaugarri batzu dituela edo? Azkenean Imanol Garaik hala gomendatu zigun eta kasu egin diogu, klaro. Hor aukera duzu gero udaberrian, zuk fermentazio prozesua akitzen da, negua pasten du pausan ardoa, eta gero aintzineko urtetan martxoan edo botilaratzen genuen, baino udaberrian utzi dugu bigarren fermentazio bat, fermentazio malolaktikoa deitzen zaiona egiteko. Eta horrek, ardoa suabetzen du pixka bat, eta ardo pausatuago bat edo lortzeko asmoakin. Eta, ez dakit, salmenta puntua jendeak esan du, botilatan, hemendikan hilabete bukaeran, edo hurrengo hilabete hasieran,
non erosten aldu jendeak? Momentuz ez gara hasi lan horiekin, orduen, hemendik aintzin, hasiko gara, orai arte feriatan saldo izan dugu, eta salmenta zuzena, eta hemendik aintzin horre segituko dugu, baina hasiko gara ja baztango denda txikietan eta jatetxetan eta eskaintzen, eta aukera dagoen punto horietan ere erosteko. Zenbatxo botila izaten aldire saltzeko? Aurten atera dire 2700 pastuxe botila, iazko guztakin atera dugu. Eta horren urterako ja beste golpe bat geixo. Horren urterako ea pasten ditugun 4.000 botilak eta holaxe. Hori da, jendeak erosten du, guztua geratzen da, eta askoten gertatzen da, baina ez dago gehiago. Hori da, aintzineko urtetan, ia 1.000 botila bakarri genituen, orden, horrek aukera hundirik ere ez du maten. Aurten 2.700 bada bertze koxka bat, eta berrola segitzen dugu. Hori da, badakite ikusentzuleak, esan bezala hilabete bukaera edo hurrengo hilabete hasieran, salgai izanen direla, eta gauzak bezala erosi behar da, bestela deus gabe geratzeko arriskua izaten bai da. Ana, espero dugu uraldiak laguntzea pixka bat ere bilketa horietan, eta hurrengo urtean ere aukera izanen dugu, hurrengo urteko irai urri aldera, aurten guztaren ardoa dastatzeko. Hoi da. Eskerrik asko ongi segi. Mil esker zuei nahi duzen arte. Bigarren atal honetan, Amaiurrera etorri gara eta hemen gaude Sat Aranean, Miguel Jose Aristiarekin. Eta Miguel Jose aspalditxo ezinela hurbiltzen zuen gana, eta ordundik gauza asko gertatu dire, konfinamentua eta abar, pixka bat nola joan da, badakigu azkenean Sat Aranean, zuek esneko behiak sehatzen zaretela alik eta gehien etxeko bazka ematen, eta ez dakit pixka bat uda berri, uda parte hori udazkenin sartua gaudenez, nola joan da pixka bat bai eguralde aldetikan eta bai bazka aldetikan? Egia da, aspaldizko onginela gauzi pixket mugitu direla hortik ez, baina orokorrean bazkak eta bilketak eta primavera izan ginen bastante ona, izan zen bazka izan zen fuerte, baina aurten urte idorra daie, galden negutik unetia idorra daie eta azkean naharmendu de bastante gainera, nekazalgotan kanpoan, bazka bildude, bertzeta baino gutio nik uste, gure kasuen gutio bildu dugu, eta hain idorra ganduenez, bazkak kalidadean galdu du bastante poliki, zeren torri bazka oso idorra torri de, eta ez da freskotasunekin torri, eta arranduten kantiadean poliki gutio bildu du, ez. Eta bersteize, gure martxa betikoak goiti biti izen da, esne bilketan eta ez dugu arazoik izen, asuntunen medio dela eta, bai izan zen beldur behar izan ziren, badakizu bezala kaiku de aporta horia da zera, nola errainik, ez tratatzen, merkado nahi, ez, eta orden, merkadonak baitu bertze grupo batzuk oso potentiak ez, eta bakit bertze talde batzut gertatu zena Pedrotxetan, Kordoban beren pasatu zena, han bai izan zuzela murrizketa batzuk ez, esne kantieda kopuretek sobera zutela bezala ez, eta pixkat han izan zuten, gu beldurri pastu dugu, suertez, ez dugu guri bildu dute berri, normal, prezioa mantenitu dute ongi, eta alderiotan guk bastante libretu dugu urtea ez, erran bezala, bazka gutio bildu dugunez, horrek baitu kosta adizional batzuk ez, behien kopurua bazkatzeko behar du izan dugu bazka gehiago bildu bat dugu, gehiago erosi ez, kasunten. Baina besteize, gure martxa egia erran nolapaitere nahiko privilegietueko izan gara kasunten ekazalgoak ez, etxean ez dugu egoteik izan, aziendakin martuzu, bazkatu hartuzu, torri behar zara, eta azkenen horretan izan dugu askatasun pixketi biltzeko ez, baina berteize urtea orokorrean guretzako nekazarien dako nekazalgotik ja solasien idorra ganda, bazka bildu da lehenko urtean primaveran bildu zen puskat, baina gero kostazaio belaie atratzea, ondorioak ere idartzen egunen urrien sartu ezala urrien itegatik ere gostako zaio kanpoi bueltatzea, zeren dago arron idortu eta bai
sumetzen daren onai kanpoa arraketa joa du, ez? Orduen, bueltatze gostako zaio, ez? Azken urteoketan, klima aldaketa dela edo ez dela, egiera, idor ganduela azken urteoketan bai neguen eta guzien, ez? Agian hortan igual kanpoak ere sumatzen du lurrik ezitea edo hormaik ez izetea, zeren horra hondiz lurpean hondiz mamurru eta hondiz bitxi goten dira, hormak egiten modu, más o menos ez dut erranen garbitzen duela, baina bai gatzen dira, ez dute bere aktibadeak gelditzen dira, ez? Berrez neguek eta gantuen bezala azken urteoketan, 3-4 urteoketan epel samar, pixkete mamurro horiek edo bitxo horiek edo aktiboa segitu dute, ez? Orduan, kanpoa aire bai ondorioak hartzen, eta aurten guden aide ondorioa hartzen kanpoa, eta kanpoa bezala nik uste orokorrean azindak berak, abilak ere aurten sumetu du hauniz, bero aldaketo horiek eta sumetutu handiz, esnine behitxierak handik izen dire, eta oraindik da biltze nik jakin dutenez solastu nahi zen eta abeltzainekin eta ezin itzuliz, ezin bueltatuz lehen golat, ez? Orden, urtean nahiko gogorra da alderotaik, ez? Eta bazkaldetik ere hartzen atzut, nik uste gutixo bildu den. Kalidadia, bueno, indik ez datzut konfirmetzen ala, ez? Azkenekoan zeinen, baina pixke bajoxoa hori izin da. Orden hor izin dugu neguen komedi betzuk, beharko duzu nolapaitere o elikaietan pentsuan edo bazkak erosi gehiago, hortan horrek bai badu kosto bat, adizional bat, estra bat guk ateratzeko esne litroa ez. Zuek belarra egiten duzue, baina hartua beti ere bai edo bai urtero erosten duzu, ez? Ze hartu erosten duzu eta zer egiten duzu? Bai, hori da. Guk bazkaz, gure bazkatik aparte, beti biltzen dugu harto goxua eta harto planta entera erten zaino, harto forrajeroa ez, deitzen zaiona. Biltzen dugu eta horietan aurten pixke gehiago garri zen dugu, zeren geren bazka gutio bildu dugu. Eta bai, jaz ere sumetu zen urte idor samar gantzuen eta frantzialdetik hartzen dugu bazka hartua, kasunten idortu zen, ez zen ondu behar bezala eta bai gatentuen propiedad almidona dena batez ere gutixoak harri zuen eta aurten nahi durinez haidi idortzen, ez? Guk ustez, bueno, horai etxe dugu zanja eta ganatu analizetzea bazkak, ez? Itxura ona du, baizik bai aidela solasian hor iparraldetik hartzen dugunok hor ez dute erregadioik etola eta bazka nahiko idortzen nahi dela, pasatzen nahi dela, eta ondu gabe pikorra. Herri beraldean eta iduridu bazka hobexago izango dela. Jaz gaizki pasatu zuten, zeren han atakatu zuen mamurruek araña deitzen zaiona, arek intzuen kalta ondin zuen, mamurruet jaten duena azala jaten duena eta idortzen dena. Baina aurten iduri duenaz, mantenitu ongi, eta erregadio dela medio eta han salbatuko dutela nik uste bazka han kalidadia geixo bildiko da. Megu gerran bezala iparraldetik hartzen dugunok, hartu hortan izin dugu seguraskire pixketere gibela aireat izin dugu. Orduan txeko belar siloa bat ipatez, idorra zozer ere baduzue, hartoa, forrajeroa eta dultzia ere silatua. Eta, bueno, gero ze suertatzen da ematea gehiago, pensua nahi eta nahi ez ematen duzue edo ze bazka gehiago ematen duzue, konpensatzeko pixko bat eguneroko janoi? Bai, bueno, errantzun bezala guk gure dieta edo oken bazka parte handiena juntetzen da forrajeroaz, osea da hartoa, bai goxua, forrajeroa osoa, planta entera, eta belarrakin. Horietan, belarra gutixo izain dute, baina nolapaitere kantidade hortarat ailegatzeko, karri du viajatu bertze gehiago bertze hartotaik, ez? Eta gero, ze kalidade alabedan duzun bazka, moldatzen duzu, pentsuetik sartzen duzu almidonak edo sartzen duzu zenizak, edo behardina, proteina gehiago edo hortain jokatzen dugu, ez da, orduan pixki goiti biti guk forrajia aldetik behar duena, jateko behiak gehiago erosi ezen dugu, baina gero kompletatiko dugu pentsu horrek nola baita egiten da lakarta bezala, ez? Zuk ze bazka biltzen duzun, alaberian egiten datzute prestatu zure behi horrek esnia emateko, falta duen hori emateko pentsu duen gatik, ez? Hortan balietzen gara. Mire, Jose, ikusi du urte arraroa duela, espero duguna da, ongi xamar joatea, behiak poliki-poliki errekuperatzea udako edo temperatura gora bera horiek eta bero zakar horiek,
eta behar, bueno, aurtengo urtea hortan geratzen den, da helduen urtean poliki-poliki ja normalitate baten sartzen garain baigu, bai hazienda, eta, bueno, nola ez, belagaiak eta azkenean sarrera garrantzitsuena haziendantzat, hango bazka dire, eta zuen sakalentzako ere garrantzitsuak direna. Eskerrik asko eta beste bat arte. Bai, zuei, ale. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta abeltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Azken atal honetan, arraultze ekologikoen sektorea solastuko gara eta horretarako gurekin Mikel Altzuart dugu, Dutarimuno arraultzetako langilea eta bera arduraduna. Eta Mikel, ez dakit pixka bat udazkenen sartu gara, eta pixka bat ez dakit nola joan da pixka bat udaberri eta uda arraro hau zuen arraultze ekologikoen sektorean. Bai, normalean guk uda izaten dugu, Iruñan dugu salmentaren gune nagusia, eta Sanferminena direla, eta gero ondotik ere jendea joaten da unitz kanpora, izaten da hilabete motxelena. Aurten desberdina izan da, behar bada jendea atera da, baina ez urrun, eta ez dugu nabaritu halako jautsiera, orduen erran daiteke bertzurtetan baino hobeki ibili garela saltzeko orduan, eta gero hemen baztanen ere jende unitz ibili da, eta hemen ere nabaritu dugu komertziok eta dendek alde batetik eta bertze alde batetik hemen lan egiten dugun hosteleriakin edo jatetxekin ere saldu da hobeki. Bai. Azkenean, zu bi nabekin lan egiten duzu ez, bi lotekin esaten aldugu ez. Bai. Eta pixo bat, koordinatu behar duzu pixo bat, azkenean arraultz kopuruak eta urtean zehar alik eta egokiena izaten ez. Bai, egokiena hoi da, norberak egiten balin badu bere salmenta atxiki behar ditu oilotegian adin desberdinetako oiloak, eta hola batzuk jausten ari direlaik izan behar duzu tokia gazteak ekartzeko, ez? Orduan, inoiz ez dira saltzen oiloak gazteak erruten hasi aitzinetik, ez? Baina gero behin bilotek ongi ari direnean, hirugarrenari ailetzen zaio bere agur egiteko tenorea, ez? Eta, bi taldekin ari naiz, aurten urte osoan, eta aurtengoa bi taldekin lan egingo dut, eta helduen urte asmentan sartuko dut bertze lote gazte bat, gutxi goiti behiti udaberri aldera edo asmoa dut kentzeko lote zaharrena, ez? Bai. Eta, gure aldetik, salmentaren kontua, eta ni bezala ari direnak ere bai bertze ekoizle txikiek, ez dugu alde hortatik, ez dugu nabaritu egoera orokorrean dagoen ezinegona eta dagoen krisia. Alde batetik pentsatzen dut, elikagaiarekin ari gara, kontzientzia konsumo eremu horretan ari gara, eta gainera normalean olako egoerek ez dute ekartzen deskonfiantzarik gure produktuengan, ez? Kontrakoa, ez? Igual olako egoerek osasunaren garrantzia ikustarazten daku, eta gero eta jende gehiagok hartu du gogoan osasuna hasten dela elikatzetik, ez? Eta hortan gero eta zalantza gutiago dagola, eta gainera nutrizionista guziek eta metabolismoan adituak direnek ertendatzute azkenean oinarrizko elikagaiekin lan egin behar duzula, nutritiboki aportatzen dizkizuten oligoelemento eta vitamina eta proteinak ematen dizkizutenean aldiren kalidade handikoak, eta horiek dira azkenean zuzenezko betiko elikagaiak, ez? Ebitatu behar direlakoz, elikagai prozesatuak eta holakoak. Eta hor, arraultzeakin ari garenak hori da gure indargunea, ez? Gure indargunea da elikagai
osoa izatea, pentsatzazu, bakarrik vitamina C ez bertze gainerako guziak batu, eta personaren hazkuntza fasean, hasi umetatik ezin bertzeko elikagaia da, eta arroltzeari uko egiten diotenek nahiko zaila dute horren utsunea betetzen, ez? Eta, gero sukaldean ere, arroltzerik gabe, muga gehiago daude, ez? Arroltzeak ematen du jokoa uniz gauzetarako, eta gure kasuan, arroltze freskoa, arroltze ekologikoa behar du freskoa izan, eta gaur egun orainik ere, eta gero ere, naiz eta ikusten dugu, industria gero eta gehiago ari den arroltze ekologikoaren ekoizpenera, ikusten dugu gure indargunea dela arroltze freskoa arekin lan egitea. Ez hau da, zuzenean ailegatu alizatea konsumitzailearen gana, zeren kalidade hori bermatzen du batez ere bere freskotasunak. Eta, alde hortatik guk badugu ja merkatu bat, gertatzen dena da, hemendik aitzine ja zailagoa izaten dela, zeren konsumoaren zati gehiengoa joaten da superfizia handietara, ez? Eta hor ja, erran dezagun, arroltzearen industria ekologiko hori kokatzen ari dela, topatzen ari dena, eta orduan ja guk ezin dugu hasi ez balin badira komertzio txikiarekin lan egiten dugulako. Orduan ekoizle txikiak zaila da merkatu bat bilatzea. Merkatu konsumoaren gehiengoa dagolakoz bertze kate handi horietan, eta kate handi horiek eskatzen ditute produkzio handia, eta horrekin hasi dira lanean granja handiak, montatzen ari dira Nafarroan, Kastillan, Katalunian, ja ez dira gu bezalakoak 1000 oilo ekologikoekin, baizik eta txikienak 12.000, 18.000, eta inkluso 58.000ko ustiategiak ari dira. Hau da, pixkanaka ikusi dute merkatu bat badagoela ekologikoan ere, eta kapitalak dirua bilatzen du, eta hor inbertitzen dutenek, inbertitzen dute olako ekoizpenetan. Baina, inoiz ezingo dakute guri freskotasunean kendu eta hurbiltasunean kendu, eta horrekin egin behar dugu lan. Hori da, askotan etiketa batek edo zigilu batek ez du dena adierazten, atzetik datorrena beizik bai ekoizle txikia eta freskotasun horrek, eta askotan esaten da arraultze bat jaten dunak ekologikoa ekoizle txiki batek duen freskotasuna eta ekologikoan dastatzen durekan arraultze bat esaten du, hau bai dela arraultze bat, ez? Askotan ez da aski beste baten etiketa edo zigilu izatea, baizik eta benetazko atzetik zuek egiten zuen lana. Oso ongi Mikel, eskerrak eman zuri ere, zalpen hauek emateagatik, eta segi orain arte bezala ez, lanean atope eta arraultzak hurbiltasunean saltzen. Eskerrik asko. Mil esker zuei. Besterik gabe, iritsi zaigu agur esateko ordua eta eskerrak eman ez zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.